Nigiz bat bakarrik esateko euskeraren mundu edabideetan edo euskera berandu iritsi gira prentsara, telebistara, irratietara, beste gure inguruko hizkuntzekin konparatuz, alta teknologi berrietan nik badut esperantza, eta irutzei bai Twitteraren tresna horrekin, Facebookarekin eta beste tresna horiekin ala ere euskeraren munduak beste hizkuntzekin lehiatu daitekela. Eta irutzei gaur egunean kazetari multimediaren kontzeptu hori gero eta gehiago garatzen ari dela. Gaur egunean kazetari batek joaiten da kontseilu orokorrera eta idazten du, bideoat igotzen du eta argazkiak ateratzen ditu. Eta dena ordu 2 minututan, eta gainera mugaren kontzeptu ere hausten du. Ze bestela gure arazoetako bat da, ez gaituzte entzuten beste aldean edo alderantziz. Eta aldiz internetaren bidez hori hausten da eta nire ustez hor esperientzia politak egiten alditugu. Nik amaitzeko igan neguan gaindegiak jadanik antolatu zuen horako main inguru bat Donostin, han nintzen. Eta ordin bigaiza nahi duke hortik hartu. Lehenik ordian jakinuen gaindegiak ez zuela, zuen sorzituria orduan agortu zela, bazen politika egoera bat ordunkoa, eta aldatu da gehoztik eta pentsatzen dut eta esperantza handia dut gaindegiak berriz zabaltu zaiola eta sorzituri hori, eta biziko dela gaindegia zen, eta gaindegia gabe etzen horako gaualdik izan den. Ez du pentsatzen, eta ez ordien Donostikoa pasatu neguan, ez aurtenkoa, hau bat. Bigarrenik, gaindegiak berrize, hau antolatzeko, baina gaindegia bizik egonda dintzen eta ez da, beste egiturarik, bi gaintietan hola orokorki eta orokorrean bi gizartean parekatze hori egiten duena. Nik, Jose Luis haiten nion, behar bat bi herri muga delako hori izanez, bi herri aizo eta arrotz gia behar bada, zentako ez diplomazia bat eta bat sortu, bien artean, hego eta ipar, bena behar bada horpeiok erranduan adibide hortan, eta Michelek aipatzen du hortan, zenta tresnak beharko dira, aleike gauzen bardintzeko nolapait edo urbilazteko. Diplomazia ez da hau hitz egokia, bena pentsatu beharko da, zerbait, zenta egokitzeko indar beharko da, soja, jentea, beharko da. Azken mitz bat? Bai, ez dut errepikatuko erana izan dena, hori gaindegiak idekitzen digula bidea, bere maneraz eta bere alekin, eta eskertzen dut ere hori zaitea, eta gaia ongi menperatzen duzu egunero, nire ustez, gaurko gaia, entzatzen zizte beden. Eta, belen errandudanari ere itzuliko naiz, eta denek errandugu, hemen nahikeria ez dela, importantea dela, zela trabak gainditzeko, baina tresna behar dela, eta bereziki, nik errepikatzen dut, gaur egun behar da tresna, edo egitura sozioekonomiko bat eskualerrirako ezin bertzekoa da.